Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorriak gaurko saiora. Gaur otsailak 15 dugu, osteguna, eta bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Lur Arbizu eta Marta Molinero mugimendu feministatik etorriko dira, martxoaren 8 gertu dago eta egun horretan egingo diren ekintzak aurkeztuko dizkigute. Ondoren, Ana Aroztegi izango dugu hemen, ez da bere lehendabiziko aldia, solas laguna egitasmoari buruz hitz egiten egon zen aurrekoan, eta orain otsailean dauden ekintzeak ere aurkeztu egingo ditu. Gaur osteguna da, esan bezala, eta ostegunero parlamentura goaz, astero gai ezberdinei buruz galdezka. Aste honetakoa, Nafarroak aire bidezko garraiorik ez duen erkidego bakarra da, eta horren inguruan galdetu dugu. Gero ikusiko dugu parlamentarien erantzunak. Eta gero kiriketetan, aste honetan inauterien epean egon gara, asteartean bukatu egin ziren, eta Burlatako inauterien azkenengo egunean han egon ginen. Eta gero emitituko dugu esan bezala. Baina lehendabizikoz beti bezala, has gaitezen gaurko efemerideekin. Has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1525 urtean, Mexikon Hernán Cortés deituriko Espainiar konkistatzaileak azkenengo enperadore azteka Cuauhtémoc izenekoa erailtzea agindu zuen. Salto egingo dugu 20. mendera, 1985 urtera. Urte horretan, Sizilian, Italian, Palermo hirian, mafiak babesleku bezala erabilitako lurpeko hiri bat agertu zen, edo aurkitu zuten, hobe esan da. Orain goazen gaurko lerroburu nagusiekin Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainoa, hauexek dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Ortegun honetako albistekin hasteko, Nafarroako ikurren legea baliogabetuta badago ere, Iruñeko epaile batek ebatzi du legez kanpokoa izan zela Burlatako udaletxean ikurrina jartzea. Kontratu berri baten albistea dugu, Siemens Gamesak haize sorgailuak ekoitziko ditu munduko parke eoliko handienarentzat. Danimarkako konpainiak itsasoko parke eolikoaren hornitzaile bakarra izendatu du Siemens Gamesa. Eta inoiz baino lan sozietate eta kooperatibak gehiago sortu ziren iaz Nafarroan. Anelen arabera gizarte ekonomiako 111 sortu ziren iragan urtean, eta 3 urtean 150 hazkunde izan du enpresa eredu horrek. Nafarroak neurriak iragarri ditu ekonomia ez dadin izan oztopo familiak sortzeko. Gobernuak 233 milioi euro inbertituko ditu 2023 arteko familia planean. Eta albiste gehiago utzi dizkigu ortegun honek, genero indarkeria ezabatzeko egiten den lana ebaluatuko du berdintasunerako Nafarroako institutuak esku hartzea eta koordinazioa hobetzeko. Eta Nafarroa Transbide sortu du transexualei arreta bermatzeko unitatea. Taberna batzuek ijitoei sarrera debekatzen dietela eta neurriak iragarri ditu Iruñako udalak. Eta gaurko albisteekin bukatzeko, Hirigintza Gerentziak Gaztelu plazako aparkalekoa eta plaza horretan eraikin bateko obretan agertu diren 14. mendeko aztarna arkeologikoak bisitatu ditu. Eman diezaiogun begirada bat gaurko egunkarietako azalei, eta Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Letra lodiz lerroburu nagusian, Osasuna futbol taldeak gobernuari Sadar zelaiaren berrerosketa 10 urtetan ordaintzeko eskaintza aurkeztu dio. Azaleko argazkian, Orkoien herriko Mapsa konpainiako langileak lan egiten ageri dira. Azpian izenburu hau dago. Mapsak 112ra igo du bere lanpostu berrien eskaintza. Diario de Noticias egunkarian, goikaldean lerroburu nagusian, Nafarroak 233 milioi euro hautzarora eta nerabezarora bideratuko ditu belaunaldien erreleboa bermatzeko. Azpian Sadar futbol zelaia erakusten duen argazki bat ageri da. Titular hau dauka ezkerrean.
Osasuna futbol taldeak Sadar futbol zelaia birmoldatzeko eta 20.000 pertsona hartzeko gai izateko bere edukiera handitzeko plana du. Beherago beste irudi bat agertzen da, beste 3 barkatu, bakoitzak gazteei zuzendutako proiektu bat irudikatzen du. Titularra honako hau da: 3 proiektu gazteen garapena eta integrazioa lortzeko. Gara egunkariko azalean, lerroburu nagusian zuzenbide penaleko katedratikoa den Jon Mirenaren hitzak ageri dira. Estrasburgoren gaitzespena oso zorrotza da, auzitegi gorenak gorritu beharko litzateke. Azaleko argazkia minbiziari egiten dio erreferentzia. Izenburua hurrengoa da: itxaropen lehioa minbiziaren aurkako borrokan. Minbizia dutenen pertsonen biziraupen indizea handitu egin da eta. Goazen hedabide euskaldunekin eta Berria egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian, lizeoan 11 bide jarri eta basoaren azterketak laura jaitsi nahi dituzte. Azaleko lehendabiziko argazkian emakumeen martxoak 3 izenburua duen irudia ageri da. 1986ko martxoaren 3an Gasteizen hildako langileen hilpultsa batzuk emakumeek garraiatu zituzten eta hor ikus daiteke. Bekaldean bigarren irudian Amalur Mendizabal polizia indarkeriaren biktimaren hitzak ageri dira. Segurtasun juridikoa denok izan behar genuke, ez ertzainek soilik. Eta ezkerraldean beste zutabe bat dago eta hor hainbat eduki ezberdin. Lehendabizikoan, minbizia gainditzen dutenen kopurua 5 puntu hazi da 2000 urtetik. Zuma Hego Afrikako presidenteak dimisioa eman du azken unean, hor daukagu berri hori berago, oraindik berago independentzia aldarriak helburu erreala zuela esan dio Boiak epaileari, eta azkenik bizigiro atalean Gasteiz aldatzeko ate ireki bat. Euskal Herria Irratiko webgunearekin amaituko dugu. Goian ezkerrean, minbiziarekin 13 kasu berri detektatzen dira haurretan urtero. Eskuinean unibertsitateko eztabaida liga ginen du NUPek estatuaren lurralde antolaketa aztergai. Beherago, homosexualitatea zuzentzen ote den galdetu diete Opuseko unibertsitatean ikasleei. Eta azkenik 223 milioi bideratuko dira 6 urtean haurrak eta familiak politika publikoen erdigunean kokatzeko. Egin dezagun aurrera aste honetako agenda ikusten. Gaur eta otsailaren 28 arte, Iruñeako 20 tabernek ardoa eta hamburguesen ibilbidearen inguruko ekitaldi gastronomikoa ospatuko dute, ardo txuria eta hamburguesen dastaketarekin. Gaur arratsaldeko 6:30 Ingurumen Hezkuntzako Museoan Pirinioetako bihotzera espedizioa izenburua duen erakusketaren inaugurazioa egingo dute, euskeraz izango da eta bertsoak entzuteko aukera ona izango da. Gaur Burlatako Gaztelekun arratsaldeko 5etan eta gero berriro ere arratsaldeko 7etan Pirritx, Porrotx eta Marimototx pailazoak ikusteko aukera izango da ere. Sarrerak 6 euro balio du. Gaur arratsaldeko 7:30 Hiru Errege hotelean Amy Winehouse musikariari omenaldia egingo zaio Jazz Music Experience zikloaren barne. Doakoa da. Bihar Baluarte Jauregian arratsaldeko 8etan proiekzio bat egongo da, pelikula bat, Nosferatu el Vampiro, oso famatua, eta Nafarroako Orkestra Sinfonikoak lagunduko du. Sarrerak 10 euro balio du. Larunbatean arratsaldeko 8:30 Zentral Cafe antzokian Dawn of the Maya musika taldea ikusteko aukera izango da. Sarrerak 7 euro balio du. Azkenik larunbatean gaueko 10:30 Burlatako Kulturetxean Gorka Aginalde eta Inigo Salinerok bakarrizketak eskainiko dituzte. Gazteleraz izango da eta sarrerak 12 euro balio du.
Hodeiak eta ostarteak goizean ateri eutsiko dio orduan. Arratsaldetik aurrera laino ilunagoak agertuko dira eta baliteke zenbait tokitan euri txikia botatzea. Hego-mendebaldeko haizea nagusi, tenperatura nahikoa edo nabarmen igoko da. Ostiral goizean lanbroa eta lainoa. Zerua tarteka lainotxo egongo da, erdi mailako lainoak eta goi lainoak nagusi. Hegoaldeko edo hego-mendebaldeko haizea ibiliko da. Temperaturan aldaketarik ez edo gutxi igoko da. Jarraitu ezagun Iruña herriko albisteekin. Goazen Uharte herriarekin. Ze berri euskararen sustapenerako udal arteko aldizkariaren erredakzio eta edizio lanen kontratazioa lehiaketara atera da. Lan hauetan testu originalak egitea, enkarguzko kolaborazioak, grafiko originalak, argazkiak, infografikoak, ilustrazioak eta bar horrelakoak, diseinua, digramazioa, inpresioa eta argitalpena ematea sartzen dira. Besteak beste, informazio gehiago izateko udalaren webgunea bisitatu. Bestalde, Uharterekin jarraituz, martxoaren 1-tik 11 arte, biak barne, 2018-2019 ikasturteko aurre matrikulazio epea irekiko da. Eskaerak Uharteko udaletxean jasoko dira. Eta bukatzeko Iruña hirian berri hauek ditugu. Hirigintza gerentziak bisita egin du Gazteluko plazako aparkalekura eta plaza horretako eraikin bateko obretan agertu egin diren 14. mendeko aztarna arkeologikoetara. Amets Arzaius eta Julio Sotos bertsolariek bertsolaritza ikuskizuna eskainiko dute gaur Ingurumen Hezkuntzako Museoan. Pirinioetako bihotzera izena duen espeleologia erakusketaren inaugurazioa egingo dute, hain zuzen ere. Euskeraz, noski. Udalak Arrotu Zentruko eta LGTBI komunitateko udal politikak aurkeztuko ditu bihar Melillan, hori beste berri batean dugu. Eta bukatzeko 2015 eta 2017 urteen artean udalak haur-eskola eta ikastetxe publikoen obren inbertsioa ia hirukoiztu egin ditu. Pasaden urtean, 1.188.000 euroko gastua izan zuen. Ostegunero egiten dugun bezala parlamentuan egon gara eta aste honetako gaia hauxe da. Nafarroak aire bidezko garraiorik ez duen erkidego bakarra da eta horrek ze ondorioak ekar ditzakeen eta horren inguruan galdetu diegu parlamentariei eta EH Bilduko alderdiak eta Geroa Baikoa erantzun dute. Dakuzun bezala Europan araudi berria dago eta orduan araudi berri horretara egokitu behar gara. Zer esan nahi dugu honekin? Egokitze prozesu hori gertatzen den bitartean, zerbitzuren bat murriztu da. Hau da, ospitalen arteko zerbitzua murriztu dela egia da, baino murriztu da bakarrik larrialdiak ez dauden kasuetan. Hau da, larrialdia baldin badago, zerbitzua beti bezala emanen da. Orduan, gainerako, horrek esan nahi du, gainerako zerbitzuak lehen bezala zerbitzuek funtzionatzen dutela. Hau da, zerbitzua lehen ematen ari zen, orain ematen ari da, eta etorkizunean ere emanen da beti bezala. Orduan, alde horretatik guk jendeari esan nahi diogu, lasai egoteko, azken finean zerbitzua beti bezala funtzionatzen ari da, eta gainera adibiderik argiena orain dela 2 aste artetan gertatutakoa izan zen, hau da, horre larrialdi bat gertatu zen, eta helikopteroa joan zen pertsona horiei laguntzera beti bezala. Hori da adibiderik argiena. Orduan, lasaitasun mezu hori zabaldu nahi diogu herritarrei eta beste aldetik ere gure partetik salatu nahi dugu batzuek kontu hauetaz baliatzen direla etekin politikoa ateratzeko. Eta hori guretzat tristea da eta gainera salagarria da horrelako kontu sensibleekin jokatzea onura propioak ateratzeko.
Helikopteroaren arloan, beste arlo guztietan bezalaxe, oposizioak zarata handia egin du gobernuaren kontra erabiltzeko. Baina egia zera da. Badira bi helikoptero osasun arloan erabiltzen direnak. Egia da biak Departamento de Interior delako horretan daudelako kokaturik, baina osasun bideak erabiltzen dituela. Ez bata, ez bestea, ez dira guztiz sanital arloan erabiltzeko helikopteroak. Esan nahi dut, ez daude sanital transporteak gaur egun Europa mailan exigitzen dituen ez dituzte arau horiek guztiz betetzen, baina erabili ahal dira eta erabiltzen dira beharrezko direnean. Beraz, zarata asko beti bezala eta egia gutxi. Lehen aipatu duguna, zerbitzua beti bezala funtzionatzen ari da, eta orduan, larrialdiren bat gertatuz gero, han egonen da helikopteroa dudari gabe, eta beti bezala emanen du zerbitzua orduan, betiko zerbitzu bera emango dela. Egia da, ez dela arazorik izan egun hauetan, eta segurazki ez da izango, ez da ere. Helikopteroek euren zerbitzua betetzen dute, bete izan dute azken egun hauetan ere bai, eta beraz ez da arazorik izan. Behar denean, gainera ez bi helikopteroiek bakarrik, baizik eta beste hirugarren bat ere badago hor, martxan jarri daitekena, eta egia da, helikopteroak sanital transportea egiteko daudenetikan onera, hirugarren hau ez dela inoiz beharrezko izan. Beraz, arazorik oraingoz ez, eta espero dugu etorkizunean ez da ere. Lehen esan duguna, badakigu araudi berria dagoela eta egokitu behar dela Europako araudi horretara, eta bitartean gaur egun egiten ari edo ematen ari den zerbitzu berberarekin jarraitzea. Bi helikoptero hauekin edo euren jabetzarekin dagoen konbenioa edo akordioa aurtengo abenduaren bukatzen da, abenduaren 31ean bukatzen da, eta gobernuak martxan jarri du jadanik sanital helikoptero berri bat alkilatzeko, eta beraz erantzuna hor dago. Bi helikoptero dauzkagu, egia da arau guztiak betetzen ez dituztenak, baina onartuak daudenak sanital transportea egiteko, eta hirugarren hau, beraz, Europar araudi guztia beteko duena, 2019an gurekin izango dugu. Beraz, orain arte ez da arazorik izan, eta espero dezagun, etorkizun laburrean ere ez dugula izango. Begira, atzo ezagutu genuen Kontos Ganberak Onzinedaren inguruan eman duen txostena. Orduan, txostena horretan argi ikusten da UPNek bere alkatetza garaian izan ez zuen funtzionamendua ez zela bat ere argia izan, eta hor egon daitekeela ustelkeria kasu argi bat. Orduan, guretzat hori izan daiteke oso garrantzitsua, gaina badakigu hor dagoela txostena, eta benetan erantzunkizunak baldin badaude eskatu beharko direla. Etak bere armak entregatu zituen, eta bere borroka armatuarekin jarraituko ez lukeela esan zuen orain dela hainbat urte. Beraz, eta ez dago, eta indarkeria ez dago gizartearen kezken artean, edo behintzat keska nagusienen artean orain dela urte batzu gertatzen zen bezala. Eta alata guztiz ere, parlamentu honetan, eta da neurri handi batean, behintzat oposizioaren zentroa, oposizioaren fokoa. Indarkeria ari da oposizioa erabiltzen gobernu honen kontra, momentu konkretu batetan. Eta momentu hori da, gobernua, Nafarroko gobernua, terrorismoaren biktimen elkarteekin akordioetara iristen ari den unea. Zergatik egiten dute hori oposizioko taldeek, noski, hau ere, biktimekiko gobernuaren politika, gobernuaren kontra erabili nahi dutelako, lehen esan dudan bezala, beste arlo guztietan egiten duten bezalaxe. Horrela jarraitzen badute, gu gobernua sostengatzen dugunok lasai. Bide honetik goazelako eta aurrera pausoak ematen ari garelako
Nafarroa osoa kontutan izanik. Bost zurgin behar dire Iruñan esperientziarekin lanaldi osorako soldata lan hitzarmenaren araberakoa interesatua bidali kurrikulunak produkzion abildua baunold.es helbidera. Burdin egituren 2 soldatzaile behar dira Iruñan. Ikasketa, soldatzaile metalikoen lanbide heziketa, hitzarmenaren araberako soldata interesatua bidali kurrikulunak ofertas abildua proseret.es helbidera. Telekomunikazio enpresa batek administrari laguntzailea behar du Iruñan lanaldi osorako ordutegi zatituan goizez eta arratsaldez. Kurrikulunak bidali montalbanteleko@gmail.com helbidera. Ilapaintzailea behar da Iruñan goizeko 9:00 arratsaldeko 6:00 lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali carolina@hmgasesores.es helbidera. Sukaldari laguntzailea esperientziarekin behar da Iruñan, ordutegia 11:00 4:00 eta 8:00 11:00. Kurrikuluna bidali comercial@hotelblancadenavarra.com helbidera. Berriobeitiko behi aziendategi batek langilea behar du astelenetik ostiralera 7:30 12:30 eta 3:00 6:00. Igandetan 7:30 11:30. Soldata gordina hilabetean 1.300 euro. Kurrikuluna bidali teknologo312@gmail.com helbidera. Batxiller mailako matematika, fisika, kimika irakaslea behar da. Iruñan astelenetik ostiralera arratsaldez. Kurrikuluna bidali info.prisma@gmail.com helbidera. Bingo esataria behar da Iruñan lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali sagrario.anguiano@asaudicon.com helbidera. Bi arran saltzaile behar dira Iruñan, beharrezkoa da gutxienez 2 urteko esperientzia horrelako lanetan. Lanaldi osorako lan hitzarmen araberako soldata. Kurrikuluna bidali belabutxeliza@hotmail.com helbidera. Garbitasunarako 2 langile behar dira Zizurren. Ordutegia langile batena goizeko 7:00 4:00, bestearena arratsaldeko 8:00 11:00. Kurrikuluna bidali plazaror@eulen.com helbidera. 2 fisioterapeuta behar dire Iruñan, disiplina anitzetako lan taldean aritzeko. Kurrikuluna bidali personpamplo@gmail.com helbidera. Erizaina behar da Iruñan asteburuetarako goizez edo arratsaldez aritzeko. Kurrikuluna bidali trabajaconosotros@soleraasistencial.es helbidera. Administrazio arduraduna behar da Noainen lokalen alokairuren kudeaketarako. Astean 10 ordu, soldata 400 euro gehi komisioa. Kurrikuluna bidali manoloalonsodon@yahoo.es helbidera. Garbitasun lanetarako persona bat behar da Tarrabian goizez egunean 4 ordu. Kurrikuluna bidali info@limpiezas.engar.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.